Zarautzen, 1994 eta 1962 urte bitarteetan, Derlan motorrak ekoizten jardun zuen basor tailerrari zuzenduta dago proiektu hau. Garai hartako ekintzaileaien ausardia eta lanerako gogoa goraipatuz. Teknologia oso xumearekin eta jakintza tekniko handirik gabe eskuratu zuten motorra aleman bat oinarritzat hartuta ekin zioten ekoizpenari. 20 langile izatera iritsi ziren, eta guztira 8 bat motor modelo ekoiztu zituzten. Urte gutxitan modelo asko eta aldaketa gehiegi. Inguruko motor ekoizleak teknologia berria erabiltzen hasiak ziren, eta ezin izan zuten aurrera egin. Kataluniako enpresak ere indar handia hartua zuten ordurako, eta itsasontziko enbrageak egiteari ekin zioten Derlanen, lan aukera ikusita. Laguntza honi esker, proiektua bultzatzeko merchandising, dokumentala eta erakusketa antolatzeko aukerak izan ditugu. Urrian aurkeztuko dugu proiektu osoa.